Antza aitari Gregor usatzea baino lehenegokoa begitan du zitzaion maizterrak baretzea. Gregorekin batere azaldatuta ez zeuden arren. Itxuraz Bilonerekin baino entretenituago. Aita haien gana oldatu eta besoa zabalduta saiatu zen. Haiek beren gelare eramaten eta ardi berean, bere gorputzak Gregor bistatik kentzen. Apur bat azerratu ziren, auskalo zergatik, aitaren jokabideagatik ala orain arte eta zekitelako Gregor bezalako bizilagun bat izan zutenik. Aitari azalpenak eskatu, haiek ere besoak goratu, beren bizarrei urduri tira eta astiro bueltatu ziren beren gelarantz. Bitartean, arrebak gainditu egin zuen saio batean eten izanaren zirrara. Eskuak zintzilik zituela biolinari eta arkuari eusten egon ondoren, eta jotzen jarraituko balu bezala partiturari begira egon ondoren. Ez non eta ez han suspertu. Arnazari buelta eman ezinik eserita zegoen amaren magalen musikatresna utzi eta ondoko gelan sartu zen korrika. Aita behartuta maizterrak, araze hurbiltzen ari zirela. Arrebaren esku trebatuei esker, oinetako tapakiak eta burkoak egan joan eta sukun jarri ziren. Maizterrak gelara heltzerako, arreba kanpoan zen, oheak eginda. Aitak erabat egoskortuta bazirudien errespetu guztia galdu ziela maizterrei. Bultza eta bultza aritu zitzaien, arek eta gelako atean bertan. Erdiko maizterrak oinaz lurra danda jo eta aita geldiarazi zuen arte. Jakin ezazu esan zuen, eskua goratuz eta begiradarekin ama eta arreba ere bilatuz. Etxe eta familia honetako egoera nazkagarriaren aurrean. Zitza bota zuen txistua lurrera, berehala noala etxe honetatik. Jakina, ez dut sosik ere ordeinduko hemen bizi izan naizen egunen truke eta benetan diotsut, baliteke zure kontrato kalter ordinak eskatzea, oso errezak arrazoitzen.